ikuste denbora galdu dugula behar bada funtsezkoen arreziren gauzetan. Eta nik uste gatazka armatuan ari direz, energia eta denbora asko joan dela. Galdu esatea gara da gorra batzu dutzen, baina nik uste bueno, oinarri ahul eta okerreko estrategia batzuk izan diala. Eta oraingoan bai? Bueno, aukera berria, ez da, jarraitzen dugu gure gaixotasun serio honekin, ez dugu komunitate bezala, herri bezala, jarraitzen dugu terapian, eta ikusiko dugu, baina aukera berriak izan ditezkela pentsatzeko arrazoiak badirela. Eta berriz ere ilusionismorik egin gabe, baina bai, zergatik. Kolombian egindako kurso baten egindako konparaketa da, ez haien hizkuntzaren egoera ekin lotuz. Uste gure kasua bera dela, ez da gauta. Momentu dago biztun komunitate moduan daukagun gaitza gaitz, ez da gripe bat, ez da, ez minbizi bada, ez da, serio bada, ez da. Eta eriotzera eraman dezakein gaitz bada, ez da, tratatzen ez bada. Bestetik egia da, oso da, zuk ze gaiz daukazun, eta beste ze aldarte aukeratzen duzun bizitzeko, eta aukeratu dezakezu pozik bizitzea hain minbizia horita, eta aukeratu dezakezu triste bizitzea gaitz berezirik egipi gabe. Orduan, beste kontu gara ze aldarte nahi dugun gizarte ekintza da, hori ez bigarren kontu da. Egoaren kontu da, bueno, minbiziak ere sendatu direla batzuk, ba, duela terapia, eta, bueno, nolabitele terapia den munduan, gabiltzen dago, iztun komentaten munduan. Eta nire usatu hor kokatu dezake gula, kokatu dezake gula batzu bintzak, ba izkuntza prozesuarekiko gure optimismo eta pesimismoaren gai hori.